Irrien lagunak garagu. Irrien lagunak garagu. Zer modu zaudete? Hemen gaude Eki eta biok eta gaurkoan ariketa fisiko batekin gatozkizue. Hara, begira jinkara txikitxo bat antolatu dugu gure etxeko gelan. Eta zertan datzan? Begira, maitxo bat daukagu. Eki mai azpitik pasatuko da, eta nik goitik hemen kutxa salto egin beharrako dugu. Eta gero arrautza kaja larga. Arrautza kajan zerbait utzi beharrako dugu. Eta zer da zerbait hori? Kontuz Eki, oi. Hemen barruan baditugu 3-4 gauzatxo, eta bakoitzak 3 gauza eramango ditugu arrautza kutxara. Bai? Prest? Bai. Baina azteko turuta jo beharko dugu. Ea! Txubi! 3, 2, 1, hala, venga! Hartu zerbait. Lepokoa! Azpitik, salto, eta bai salto bueltan, salto azpitik, eta nire txanda. Eta ni banoa, ara zerbait hartu behar dut. Pilota bat. Ara, salto, hemen utziko dut. Banador, orain zure txanda. Ea zer hartzen duzun. Bai. Beste lepoko bat. Azpitik, eta orain salto, utzi, eta salto, are. Orain nire txanda. Torio ez zuretzat. Eta nik, beste pilota bat. Ara manoa. Korrika, salto, pilota utzi, salto, eta goitikan. Ibi. Ea zer tokatzen zaizun. Ia. Ara, zer duzu? Pilota. Hor utzi, salto. Ui. Eta orain nik askera. Ui. Ara, eta nik. Ara beste lepoko bat. Euskal Herrian euskarazko lepokoa. Korrika hemen utziko dut. Eta bainoa korrika. Ara, bosteko Eki. Jubi! Haien laguntxak ze ongi pasa dugun ez da Eki? Bai. Zuek ere etxean dituzuen materialekin egin dezakezue horrelako jinkanatxoak etxeko egin jolasteko. Lagunok, bagoaz orain ura eran beharko dugu. Nire garri naizena. Aio!